komeni dena da gaia lantzia bai, baina modu eraikitzaile batian, zeinetan zu kontatzen altuzun, adibidez testigantzak emanez, zeinetan egoerari aurrein dioten, ez? Netako adibidez, Edurne Pasanen testigantza, ez? Pixka bera kontatzen du, saiakerak eta izan ditula, baina nola eman dion buelta, ez? Eta pixkat modu ezitzaile batetik. Pixkat babes faktorie sustatuz bezala. Eta datuak aipatu dituzu, datuak ez dira bat ere onak, oso gogorrak dira, esaten dutenez, 3 orduz behin estatu mailan hartuta pertsona batek bere buruaz beste egiten du, horrek esan nahi du egunean 8 lagunek bere buruaz beste egiten dutela. Eta gehiago izaten aldea, eta gehiago dira, eta gero horri ere gehitu hor dugu gainera ere zema saiakera. Azkenean ez dira bakarrik heriotza bera lortzen dutena, baizik eta egunean zenbat saiakera izaten diren. Ze hor ja bikoiztu baino gehiago, biderkatzen da, ez nahi zoritzen zein zen zenbakia, baina pila bat azten da zenbakia, eta gero horrek ere implikatzen dula, ez, inguruko sarea, familikoak edo ez adibidez, ez, bai, pertsona galdu dutenak, edo eta saiakera batekin, saiakera dituzten pertsonekin bizi direna, kontekstua, eskola, herria, ze, sare hori dena nola gelditzen den eraginduta, ez, eta pixka ze, baliabide gutxi dauden zentzu horretan. Doluaren gaia garrantzitsua da, dolua beti hor dago, eta denek biziko dugu, eta egitan, ez dakit nolerran, egitan landu beharreko gaia da, eta honitzetan landu ez dena, eskibatzen duguna, edo min ez ditearren nahiago dugu bertze zerbait. Suizidiana bai, baina gehiago errein nuke dolua, bero osotasunean, nahiko nukela, bai. Eta batek aurrera egiteko heldulekuak ere beharrezkoak dira, zuen kasuan aita hil eta hortik gutxira biziraun elkartean sartu zinen. Ze izan da zuretzat biziraun edo zer da biziraun zuretzat? Pues nik uste izenak ongi definitzen duela biziraun. Gainera beti haunitzetan kontatu izan dut anekdota berdina, ez? Ni biziraun elkartera sartu nintzen irakasle baten medio, zen nintzen 3. maila psikologian, eta irakasle baten medio sartu nintzen biziraun, eta horretzen ez tutoretza batian errantzeten iratxe baituzu, bi aukera biziraun baduzu hemen, pixkate Euskadi zonaldian, eta gero Nafarroan daukazu besarka da. Eta ni orduan Donostian ikasten ez da gizua gizartu, horretzen naiz nola etxeragan, Googleen sartu eta jarri nun biziraun. Biziraunenko lehen biziko gauza zer atrazitzaidan, berritxarraken abestia, biziraun. Eta gero bigarren biziraun izan zen elkarte hau. Eta honetako elkarte hau izan da, baina elkarte untan da lehen biziko aldia, hola bun, solastu nuna gai honen inguruan. Gainera, hola, bat-batian eta gainera, kriston ez ezagun pilan aurrian. Baina netako izan zen gauz bat onuragarria ez ondokoa. Zuri asko lagundu dizu, biziraunek. Orain, zu sentitzen zara gai beste batzuei laguntzeko? Bai, egirran, bai. Gainera biziraunen, biziraunek eskaintzen ditu ez, ez dakit nola erran, laguntza ezberdinak eta hola, eta bai sentitzen ez gai hor nere ez, azitxua botatzeko eta hola, bai hitzaldiak ematen edo, eta baita ere egin hori ditugu hilabetean behin elkar laguntza taldeak, eta bai sentitzen ez hor. Eta gaina gustora eta niri ere honiten dit, nik aiei eta aiek niri ere. Zuk esan izan duzu, aita hile arte iratxe bat zinela eta hile eta gero beste bat zarela. Nolakoa da gaur egungo iratxe? Nik uste fuertea, eta indartxoa eta gogokin, eta bizitza, nik uste dut bizitza bertze modu batera ikusten duzula ez, nahiko klitxe, estereotipo ematen du, eta gero ez, erran hori dena ez, gaztelerazko ez, antes y después ez, lehen eta gero, eta nik, azte tonteri dira horiek. Baina lako gertakeri bat pasatzen delik, ostras, planteatzen duzu bizitzan gauza batzuk, inoiz etzen dituna planteatu, eta bertze begi batzukin hasten zara gauzak usten. Baina nik konten nago, inako prozesuaken eta konten nago eraiki duten iratxe horrekin. Buru osasunaz, uste duzu gerozta lasaiago hitz egiten dugula, gerozta gehiago hitz egiten dela? Bai ez errain nuke, eta gazteen partetik igual gusten dute aldaketik handiena, ez? Gero ere, hitzaldiak guk adibidez biziraunen eta hitzaldiak tamaten ditugutola, eta gazten aldetik ere badagoela demanda desente izaten da, eta bai, errain nuke baietz. Bai, gero eta gehiago. Gero eta gehiago hitz egiten da. Bai. Iratxeri entzutea bakarrik haze plazerra, iratxe zuri entzutea. Bai, ze hitzak, eta seguraski etxean egongo dala baten bat, ez? Momentu hontan, esperientzia hontatik pasatzen ari dela, zer esango zenioke zuk, iratxe? Nik errain nuke eta eske igual errain duzu, ez da gauz arrunta erran behar duzu, baina eske niri adibidez balioko, niko eskertuko nuke bere garaian, baina pila bat, eta da, momentuan zu sentitzen zen munduko bakarra. Eta errate izu, hau etze inori gehiago pasatzen, eta nago nienen kaka hontan bakarrik, eta inorek ez nago ulertu hor, eta ez dago inor kanpoan, eta motxila hartzen duzu dena zuretako. Eta ez,
ireki begia eta ireki mundura ere. Niri adioz kontatze horrek, lagundu zaten pila bat, azkenen hasten zara kontatzen eta erratezu, bai, pues niri osaba, bai, pues niri aitetxi, bai, pues niri amatxi, bai, pues niri izeba. Eta ere erratezu, ostra, pues ez da nire problema, eta gizarteko problema bat edo pixkat denen inguruan dagoen gauzat eta ez horren propio nerea, ez? Eta orduan erruduntasun maila hori ere pixkat apaldu iten zaizu.